Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon Euskal Herria, konturatu gabe iritsi da ostirala. Otsaiak 23, gu hemen 3 eta Laister gehiago. Zaparradak Euskal Herriko txoko askotan, mendebaldeko haizea, temperatura baxuak. Beraz, estudioan baino hobeto inunez. Giro honekin bi aukera bururatzen zaizkinderi. Liburu bat hartu eta sutondoan jarri, edo pelikula bat aukeratu eta mantazpian ezkutatu. Has gaitezen liburuekin. Eta otsaiak 23 dituenez, gomendio berezi bat. Rosalía de Castro. La pena en el pecho tiene que ser suficiente con lo que ella ha hecho. Tiene que dar con lo que hay en el fondo del alma. Es la que vi mañana y siempre mantiene la calma. Si algún día sientes esa pena, no peito. Lembra que ya erabondo todo que está... Galegoz eta gaztelaniaz idatzi zuen idazle galiziarra izan zen Rosalía de Castro. 1857an bere lehen poema liburu argitaratu zuen, La Flor Lorea. Eta bertan, amodioaren penak, emakumea, herriaren miseria eta Galiziarekiko atxikimendua landu zituen. Gerora idatzi zituen Cantares Galegos edo El Caballero de las Botas Azules ospetsuak. Bera da 19. mendean Galiziak eman zuen idazle garrantzitsuenetarikoa. 1863ko maiatzaren 17an argitaratu zuen Cantares Galegos poema liburua. Eta horregatik egun horretan ospatzen da galizierazko letren eguna. 46 urterekin umetokiko minbizia diagnostikatu zioten. 2 urte geroago hiltzen 1885ko uztailaren 15ean gaur egun museoa den Padroneko bere etxean. Bere poema batzuk 2017an euskararatu zituen Koldo Izagirrek. Ya no saco de dentro, se irán de poder con raiva, como de morir fodendo. Pero nunca abrirás blanco, porque romper tanto. Rosalía de Castrok estereotipoak hautsi zituen eta emakume zapalduei ahotsa eman zien. Bere poemek maitasuna, amatasuna, bakarradea eta injustizia soziala bezalako gaiak jorratzen dituzte, baina beti ikuspegi feminista batetik. Bere poesia emakumea askatzeko deia eta Galiziako gizarte patriarkalaren kritika zorrotza da. Goazen idazle feminista gehiago aipatzera. Gaurko egunez jaio zen Agnes Smetli, 1882an. Estatu Batuar kazetari, idazle eta feminista izan zen Agnes, eta bidaiaria. Lehen Mundu Gerran Indiaren independentziaren aldeko aktivismoa egin zuen, eta horregatik atxilotu egin zuten. Geroago Alemaniara joan zen, eta ondoren Xangaiera. Bere bizitzan zehar, bere reportajeekin hainbat liburu argitaratu zituen arren, fikziozko lan bakar bat idatzi zuen, Daughter of Earth. Bere garaian debekatu egin zuten liburua eta beste 2 hamarkada itxaron behar izan zituen aitortzak jasotzeko. Bertan, Smetleik baliabiderik gabeko neska gazte baten esnatze ideologikoa kontatzen du. Landa eremuko familia xume batekoa dena, eta bere bizitzako ambizioa ikastea dena, eta ez gizon bati jarraitzea. Eta emakumea eta idazlea, formula hori jarraiki Marijane Minaberri aipatu behar dugu. Gaurko egunez zendu zen 2017an. Andereño atalki ez izenez ere ezaguna. Euskal idazle izan zen, irakaskuntzan eta idazkari lanetan ibili zen, baita aldizkari batzuetan kolaboratzaile ere.
Eta lankidetza horien bitartez bere sorkuntza propioak argitaratzen hasi zen. 1987an Mary Jane kanta zan disko liburua argitaratu zuen Oskorri folk musika taldeak. Disko liburu hauek egin zuten Mina Berri ezagunagoa. Eta berezia da guretzako. Irratian lan egiten dugunontzako. Euskal irratigintzan dugun aitzindarietako bat kontsideratzen delako Mina Berri. 1960an, Parisko Irrati Nazionalak martxan jarri zuen Radio Kote Bask irratian ibili zen. Euskarari tokitxo bat uzten zion irratian. Pantxo Etxezarreta, Piarres Lartzabal eta beste batzuekin batera. Bertan, bertsolari saia hartu zuen bere gain. Baita aurren txokoa eta entzulen disko eskaintza ere. Geroztik gure irratian eta Lapurdi irratian entzun ahal izan da Mina Berriren ahotsa eta entzuna beste hau. Marijan kantazan, hikdakinan moduan, ororen aintzinean. Ez muziu ez madam, nik ez dautzut kanta eginen. Dakidan moduan, ororen aintzinean. Ez muziu ez madam, nik ez dautzut kanta eginen. Adi Marijan, Marijan, beldurri gabe kantazan, kantazan, Marijan. Beste emakume bat aipatu nahi dut nik. Fidela Bernat, erronkariera edo erronkariko euskalkia hitz egiteko gaizen azken pertsona. 1981ko otsailaren 23an zendu zen Fidela. Eta Bernat hiltzearekin batera, 82 urte zituelarik, erronkariera ere hiltzela esan ohi da. Eskerrak Nafarroako fonotekan hainbat dokumentu dauden. Audiograbazio batzuk, transkripzio eta guzti eta zenbait bideo. Emakumeari egindako elkarrizketak jasota dauzkatenak. Hau adibidez. Delegatan neurrene, eta delegatan lehen guztia enia. Nola dakori. Eta ditun goze, bizidein, eze batzen, eta baitan zeia basko, eta nik estean delegatan, eta eke enia guztia. Nola dakori. Pues enia dion, klaro, eta garte egiten dein. Ez dugu gauza bat oraindik aipatu. Bueno, zer. Hauteskundeak, Urkullu lehendakariak apirilaren 21 deitu ditu Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak. Lehendakari karguan ia 12 urte eman ditu Urkulluk, 2012ko abenduaren 15etik. Eta dakizuen bezala hauteskunde hauetan ez da hautagaia izango eta, bueno, orduan hauxe sentituko duela uste dugu. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Urkullu gaixoa. Begira, gaurko egunez, 2005an Garako azalean albiste hau agertzen zen. Ibarretxek hauteskundeak deitu zituen. Batasuna ilegalizatu zutenetik lehenak. Hori bai, ez zion alderdiari aipamenik egin. Antzekotasun asko ikusten dizkiot egun hartako azalari eta gaurko egunari. Hauteskunde ez gain, elurra izan zen albiste egun hartan, 2005ko egun hartan, eta baita gaur ere. Izan ere, elurkota 800 metro inguruan kokatuko du fronte hotzak, eta gaur 12etatik 12 abisu horia aktibatuko dute barnealdean elurra egiteko arriskoagatik. Eta gertakari latzbi, 2005an Iranek jasandako lurrikarak. Richter eskalan 6,4 graduko sismoa bizi izan zuten Kernan probintzian eta 100 etxe txikitu zituen. Eta gaurkoan berriz, hildako gutxiagorekin baina tristea ere, Valentzian gertatutakoa. 4 pertsona hil dira, 19 desagertuta daude eta 14 hartatu behar izan dituzte Valentzian 2 etxe bizitza eraikin kiskali dituen sutea atarteko. Sua 14 solairuko eraikin batean piztu zen atzo arratsaldean. Let me come home. Home is wherever I'm with you. Let me come home. Home is wherever I'm with you. Sutea esan bezala atzo arratsaldean. Hasi zen, arratsaldeko 5:00 piztu zen 14 solairuko 5. Eta ordu erdiko tarte eskasean eraikin guztira eta aldamenekora zabaldu zen. Antza denez, fatxadak poliuretanoa zuen, erretzako erraza den materiala. Baina albisteak alde batera utzi eta gaurko gonbidatuei paso eman beharko diogu. Lehenengoa Agurtzane Belauntzaran bidaiaria da eta tertuliatxo polita egingo dugu bidaien inguruan. Eta World Record Guinness berezi batzuen inguruan ere ariko gara. Eta Aitor Etxebarria musikaria izango dugu gurean. Esperientzia handia du pelikula eta telesainen soinu banda egiten, eta Kukaik estreinatu berri duen Txalaparta lanean ere bera aritu da lanean, eta honi buruz eta beste hainbati buruz arituko gara berarekin. Eta, bueno, astebururako planen zerrenda ere osatu dugu. Bai, baina ez edan ardurik, ze hoianak asteartean edan zuen ardua eta oraindik ajearekin dago. Beraz, badakizue gerturatu gurekin kafea hartzera. Otsaiak 23 ditu,
ostirala da eta horrek esan nahi du mantalak etxera. Zuekin, gu aguantatzen munduko World Record Guinnessa duena, June Romatet Ibarguren. Bueno, egun non, ez da, ne? Eta zuekin lan gehien egiten duen pertsona, World Record Guinness duena lan egitagatik milaka proiektutan, eta ez esatea gehien kostatzen zaion pertsona izateagatik. Egunon oian adamariturera genbe? Egunon. Egia da. Bai, batez ere bukaerakoa. Eta ni goiuri ez izan handian hau zuen. Munduko errekorren bat edukiezkero, ez dakit kroketak jaten edo horrelako zerbait izango litzateke. This ain't Texas, ain't no hold'em. So lay your cards down, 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 down. So park your Lexus and throw your keys up. Stick around, round, round, round. Esan bezala egunon guztioi, bigarren kafeak 700 eta 30 garrena du, egunak 10 eta 17, Otsaiako 23, gu hemen 3, Laister 4, eta txatean 12,5 nota jarri diote gure koreografiari. Gora gu. That shit ain't pretty. Rugged whiskey. We surviving. Red cup kisses, sweet redemption, passing time. Eta egunero bezala, gure maite dutak zuekin elkarbanatuz, hasiko dugu eguna, eta oiana beti haserretu egiten da lehenengoa delako, beraz gaur, June, zuri dagokizu. Enagola, oiana dagoen aldean, orain izte naiz. Horrela da. Bueno, esan behar dut pentsatuta nekarrela, orduan ez da inbesteko arazo. Ikasi oiana. Nik ere kartzen dute, batzutan. Batzutan, hankaputzutan. Ba, nire gaurko maite duta da, maite ditut kasualidadeak eta batez ere gerora konturatzen zean kasualidade hoiek. Kontua da, aste honetan, gure inguruko baten Instagram bat kotillatzen aritu naizela. Eta Instagrama kotillatzen, baten iritsi nintzen argazki batera, asko gustatu zitzadana, baina ekarri zidala, oroitzapen bat, nintzela ez da gogoratzen hori hor neukala. Eta pentsatzen jarri nintzen, eta begiratzen nuen argazkia, eta esaten nuen, nik argazkia hau ez dut inoiz ikusi, baino ikusi dut. Eta Nola ez dut ikusi baino ikusi dut. Nire sentsazioa zen, noizbait ikusi dut, eta banekien ez nuela argazki hori ikusi. Eta hasi nintzen pentsatzen, eta idatzi nion pertsonari berari, pertsona hori Imanol da. Imanol idatzi nion, Imanol barkatu baino argazki hau, bidali nion bere Instagrameko argazki hori, Jaizkibelen ateratakoa da. Eta erantzuna izan zen, bai. Eta esan nion, baserri baten ondoan? Esan nion, bai. Eta argazki hori ezagit duela urte eta zerbait edo aterako zuen, nik Imanolekin ez nuen harremanik. Imanol gure lankidea da, Bai. entzuleren batek ez du ezaguten. Eta nik argazki hori ateratzen zuen momentuan berak, ni negon ondoko zelai batean. Zer? Bai. Baina etzen nuen Imanol ezagutzen? Nik enekin zintzen. Eta enun Imanol ikusi. Esan nahi dut, Imanol agian momentuan ikusiko banu, nahiko urrutira zeuden, agian konturatuko nintzen, momentuko pertsona berdina da. Nik ikusi nuena zen, nik ohitura daukatzela horretara joateko, txakurrarekin eta bikotearekin edo lagunekin, arratsalde pasa. Eta han egon bikoteakin eta txakurrakin, eta ikusi nituen batzuk soka batzuekin, eta argazki batzuk ateratzen, koloretako argiekin. Eta gure pentsamendua izan zen,
ematen du soka oso handia zen, eta ematen zuen itsasontziko soka horietakoa, eta izango da argazkiren bat edo lurra zaintzeko zerbaiten inguruan, edo itsasoko zaborraren inguruan, eta ez, iman zen beste kide batzuekin, argazkiak ateratzen bideoklip baterako. Polita. Come take it to the floor now. Ooh. And I'll be damned if I cannot dance with you. Baby, pour that sugar. Eta Oiana Maritorena, zein da zure maite duta? Nerea ez da inpolitia izango, baina duela aste pare bat maite duta aipatu nuen nire Kanadako familia, nire berezko familia ez dena, baina nik familia bezala sentitzen ditudanak, eta justu kasualitatez ari zela June, nik ere kasualitatekin edo nolabait lotu nahi nuen, justu egun hartan hori aipatu, eta ondoren idatzi nien, ea noiz ziren azkenean etortzekoak, ona etortzekoak ziren, eta justu iritsi berriak ziren Parisera. Nere mezua entzun zutenean, eta esan, ama, justo ni gaur beraiekin gogoratu naiz maite dutean, eta beraio justu Parisera iritsi dira. Eta oso politia irutu zitzaidan, eta aukera izan dugu, eta lotu nahi nuen honekin, aste hontan elkartzekoa, aste artean beraiekin afaldu nuen, eta oso politia izan zen duela 8 bat urte akaso, elkarrikusi gabea ginen, eta egia da, harremana mantentzen dugula, baina ez da oso harreman estua ere, jende heldua da, internetekin ere ez gara egunero ez, hizketan aritzen edo hola aritzen, eta ardun ze politia den sentitzea hor daudela, atzo egon izan bazina bezala sentitzea alaitasun izugarria du bikote honek, eta nire gurasoak ezagutu zituzten lehenengo aldiz, ze beraiek hemen Euskal Herrian duela 20 bat urte egonak ziren, baina nire telefonoa galdu bat zuten, orduan oraindik ez genuen elkar ezagutzen, baina bai harremanean geunden. Eta ez zuten nire telefonoa topatzen, eta orduan Donostian ibili omen ziren etxeei begira bazekiten ninon bizi nintzen gutxi gora bera, eta hor agurtzen, baina beste hondartza batean zeuden, nahaztuta, Kontxan, eta ni Zurriolagan bizi naiz, eta beti hori gogoratzen dute, eta oso politia izan zen nire gurasoak beraiekin elkartzea, azkenan ere bi familiak komunikatzeko etzan erraza, zen ere gurasoek ez dutele ingelesa hitz egiten, beraiek gazteleraz, aita hor saiatzen zen, baina oso politia eta egia da, hizkuntza bera izan ez arren, elkar ulertu genuela, eta oso momentu politiak izan ziela, eta orduan amaite ditut momentu horiek, eta gaur ere berriz elkartuko gea, eta bihar, eta gozatuko ditugu. Egia zaintza denez zalantzan eta plazerean, itzala baldintza, ai harreman batean, ez duzulekurik nire bidean. Eta ikusi dut nik agurtzen belauntzaren iritsi dela eta ari zela imintzioka. Eta pentsatzen dut zerbait esan nahiko duela. Bai, aipatzu bezunen maite dut, gogoratu behar ginula, segituan ideia bat etorri zait burua, eta Junek esan du, eta gero pentsatu dut, beste modu batea kontatukoet, orduan, Oianak esan du, baina nire maite dut esaten nahi dia. Lapurtu inizute, lapurrak. Baina, horregatik gainitzen, umetxiki bezala, hemen imintzioka, baina badaukat maite dut bat. Da, bien arteko hibrito, gehiago gehien Oianena, baina, kontua da. Esan dezaken dena maite duta? Esateko desiatzen hau. Zuteko desiatzen. Behin, Zelanda Berrian, baditut familia moduko, ez da igualain familia, baina lagunak baditutez, eta gina Zelanda Berrian Tolosako ezagun bizi da, eta haren bidez, ezagun honen bidez, niri txinitzen Zelanda Berrian, Irlaren azkeneko muturrea, handik aurra ikedutzen karretereik, ez? Orduan, jartzen zutenan Welcome to the Paradise, beharko, zean, han bukatzezan zibilizazio. Orduan, Irla hartan, herri hartan ezagutu nun lagun honen bidez, Roy. Bai, Royek garai hartan zeuzkan, 74 urte edo, eta abeltzaina zen, behiek zeuzken, bai? Kontua da, Royen etxean egoten naiz, eta bueltan Roy Euskal Herrira dator Tolosara lagun honen bidez, bai? Orduan, sanion Royei, ok, Roy, guazen berrobia, eta nik nire ingurua erakutsiko dizut. Orduan, Roy, alkandola kuadroko kinda etorri zan, nola gizon, nola eskuk eta nola lan eindakok eta orduan berrobia baserria emanunda, esateate, hau nungo, azu launa eta uste zuen esango nuna abaltizketako hau lagunik ez, hau Zelanda Berrikoa,
ne osabak, mekaben, honek euskaldun emateu. Ez da euskaldun osaba, eta orduan, hola ez, euskalduna ematen du, baina euskalduna ematezun bere antza zeukalako, nire osabaren antza zeukalako, ez? Eta orduan gero berrobin tur baten ginen, eta bueno, Bihurri gure laguna hiltzan, baina Bihurrik beti egur lanak ite zituen, da beti bere baserriko atea ikite haute ezan, da sagardo okoitzezun. Orduan Bihurri nago nintzen tur hortan, eta esan, Bihurri bida hemen ne laune, da, kuño, da, hasi zan euskeraz, esan, Bihurri ez daki euskeraz da, hasi zan erderaz da, Bihurri ez daki erderaz da, orduan erderaz ikizun hondik eta altuo. Esaten nio, Bihurri, txontxazu, ez daki ez euskera eta ez erdera eta horren ez zuen ulerza, horren segitzeikio. Nondik ateazu. Horren ez, maite duta, komunikatzeko nahizion sagardua eskeini, nahizion erakutsi itxezuna eta horren jata buie bat egin da. Bihurri, baju goitzei zeigual dio, ez ulertuko, ez? Baina ez, eta esatuz minio, areke bai, minio, honek lan indako eskua euske, eta Bihurrik ere lan indako eskua zeuzkan, orduan, nola, gure parekoak ez, hau asko baserritarrekin gertatzen ez lehen sektorean ez, berdin du nongoak dien, baina zure lan berdine balen baukate, parekok dia, ez? Orduan, horre, zea sortzen da olako, ez dakit olako konexio bat, eta maite izan nuen momentu hortan, antxe egotea, eta, eta roiek ere, nire familia ezagutzea, ez? Hoxe nire maite duta. Idatzi digute, Zelanda berri bedaio bezalakoa da, karretera bukatzea. Hoxe. Eta nik ez dizuet kontatu nire maite duta. Bueno, begira, ipatu du, ez? Valentzian eraikin batek su hartu duela, eta badaudela hainbat hildako, eta hainbat desagertu, eta albiste zeharo tristea da, irudiak oso beldurgarriak dira, baino horrelako gertakarien aurrean zerbait pizten zaigu eta sortzen dira elkartasunerako uneak, eta hori aipatu nahi nuen nire maite dutean, ze oso politxeru ditu zait, atzo gauean ikusi nuela albaitari batek jartzen zuela. Zuen animaliak eraikin honetako sutean, egon badira, edo kaltetuak izan badira, edo usten balin baduzu, zauritu egin direla sutearen ondorioz, ni gau guztian egongo naiz hemen nire kontsultan, eta doainik urgentziazko zeak atendituko ditut, eta hemen egongo naiz, eta nire ospitale hau da, eta nire elbide hau da, eta mesedez, etorri eta nik hartatuko ditut zuen animaliak doainik eta kosturik gabe, eta oso unkigarria iruditu zitzaidan, oso polita, eta orduan beste pertsona bat idatzi zuen, nik denda bat daukat, altzari denda bat daukat, eta badauzkat hemen koltsoi batzuk, formaz eta fabrikatik gaizki atera direnak, orduan ezin ditut saldu, koltsoi guzti hauek libre daude, behar balin badezu koltsoi bat lo egiteko, edo norbait eraikin hartako norbait zure etxean hartu balin baduzu, eta lo egiteko lekua behar balin badu, etorri dendan nago, eraman koltsoiak. Eta gero ikusi ditut, taxistak lerrokatuta eraikinaren aurrean, bidaiak ospitalera eta baita doainik egiteko, edo besten etxetara, eta oso politxeru ditu zait, pixka tristea da nola, ez garen oso gai hori egiteko gure egunerokotasunean, baino behintzat horrelako zerbait gertatzen denean, baietz eta ados jartzen garela, eta bakoitzak bere alea eskaintzen duela, eta horrela mundua politagoa dela. Eta horrela, gure maite dutak zuekin elkarbanatuta, bagoaz, bidaiatzera, edo ez. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Badakizue ostiraletan bidaiatzea gustatzen zaigula.
berez egunero gustatzen zaigu bidaiatzea, baina ostiraletan bereziki bidaiari, bereziki abentura zale. Egoten garela, ez dakit asteburua izango da, edo ez dakit zer osaltzen dugun ostiraletan, baina hori gertatzen da. Eta baditugula, gure konfiantzazko bidaiariak, eta horietako bat dela agurtzane belauntzaran. Agurtu dugu, berriro ez zaitugu agurtu behar ez da. Egunon ja esan da dago. Kaixo, berriro. Eta, batzuetan bidaiatzen dugu urrutira, bestetan ez hain urrutira, baina aurrekoan, aritu ginen, horrela, hain ohikoak ez diren iritziak aipatu eta horren inguruan eztabaidatzen, bidaiekin zerikusia duten iritziak noski, eta ederto pasa genuen, tarte politia izan zen, eta pentsatu dut, agurtzaneri ondo iruditzen bazaio, beste iritzi batzuk aipatuko ditugula. Ondo iruditzen zaizu agurtzane? Goiuri, hoxe baiet. Eta hasiko gara oso potente batekin. Araba. Ea ze iruditzen zaizuen hau, eta June Oiana hau zuek ere parte hartzeko da, Bueno, irakurri diot pertsona bati esanez, bisitatzera zoazen herrian, hirian, dena delakoan, zuk egunean irabazten duzuna, irabazten badute beraiek hilabetean, beraien soldata, hilabeteko soldata balin bada, zuk egunean jasotzen duzun soldata, ez joateko ara. Ez joateko ara, eta berak argudiatzen zuen, horrek sortzen duelako, ingelesez white savior deitzen zaio, pixka bat zuriok badaukagulako konplexu hori ez dakit, udaran bolondres lanak egitera joango naiz Zimbaueko eskola batera, eta han egongo naiz bizpairu egun, eta bueltatuko naiz etxera sentituz mundua salbatu dudala, eta mundu asko zobea dela ni ara joan naizelako. Naiz eta gero urte guztian zer, hemen ez dudan elkarlanean arituko elkarteekin. Baina, berak horregatik argudiatzen zuen, eta orduan beste pertsona batek zioen kontrakoa. Han hilabetean irabazten balin badute, zuk egunean irabazten duzuna, horrek esan nahi du zure diruaren beharra daukatela, eta orduan mesedez joateko ara, eta guzteko diruan. Eta iruditu zait ezabada interesgarria, eta agurtzaren iritzia jakin nahi nuke. Upa, beloi eharra, ireki du, eta bota izorteak. Hemen txanagola txistu ez darrin bera dijola zesan, a ber, nola esiko naiz, hola, ulertu ditzazket bi iritzia, bai? Baina, zergatik ez jun toki hortara. Arrazoi asko litezke toki hortara juteko. Hau da, zaiga, turismoa zizketan, bidaiatzea, turismoa zaiga izketan goi hori? Bai. Baina gustatu edo ez, hori ja beste eztabaida bada, turismoak ere, ekonomia ere pizten du nolabait, lanpostuak sortzen ditu, Tokioetan zerbitzuak egongo dira turismoa hartaratzeko, agian ere, jendea prestatuko da, gida izateko, hizkuntza ikasiko du, gero ja hor ertz asko daude eztabaidatzeko, baina, zergatik ez? Beste kontu bada, arrokerikin jutu balimagea. Baina beti hain eiz, humiltasunez balimagoaz, eta nolabait ere botere harremanik ez balimadago, tratu hortan, zergatik ez? Ze bestela, etortzen dira, Euskal Herria etortzen dian, aberats askok ere, ni baino gehi irabaziko dute, ez dakit, orduan ez da zela etorri, baina zergatik ez, esan nahi zut, irutizait, ez dakit, zorrotz jarri gabe ere, zergatik ez. Eta besteak zion, baietz, ez? Besteak zion, irabazten balin badute, hilabetean zuk egunean irabazten duzuna horrek esan nahi duela, diruaren beharra dutela, eta orduan zuk han, hori, lagundu egiten duzula. Lagundu baino, nik uste gu ez goaz mundua salbai, baizik eta azkenean, pizgarriak ematen ditugu, ez? Lagundu horrek ematen du gure beharra dutela, igual ez dute gure beharra, baina, ez dakit, horre, turismoak ebai baditu bere, masiboa balima da, kontxo, igual ez daitezela inbeste etorri, baina, gutxi batzuk jute balima dia, eta horren, ez? Bai, nik uste ere hori dela, nola joaten zean, eta zein intentzioarekin juten zean, gaur justo sareetan atera zait bideo bat, pertsona bat, kaixo, etorri naiz hemen, eta Afrikan zegoen, eta ari zen simulatzen, jantziko balitzu ezala, jantzi dut,
eta nahi ari zen. Jantzi dut hemen razismoa, hemen salbatzaile galtzak, eta hemen ez dakizetan joa ume txikei argazkiak ateratzea behaien kontsentimentu gabe, ze, klaro, ni hemen aurra hauek baino beha naiz. Eta horrela komentatzen zuen. Eta, bai, nik uste ere intentzioa hori, intentzioaren arabera dela. Asko joaten dira ez, sareetan erakustea ez hemen nago, eta jo birazte gutxirekin ze pozik bizi diren. Hombre, zu bizi hemen nahi gutxikin, horre bai, ez da bai asko bizten dia, ez edo, baina, bueno, nik, oiana, zu ados bai, nire zurekin ados nago, bai guztiz ados. Eta usteet hori dela pixkat, botere harremanaren aipatu duzu, eta uste hori dela garrantzitsuena, ez? Azkenean, zu nola joaten zara horra, edo ona etortzen direnean besteak ere nondik etortzen dira, ez? Ze puntutan jartzen zara, eta pixkat hor, ni egia da adibidez Etiopian izan nintzen Angelo Laranek egiten duen lana ezagutzen, eta bueno, bertan hilabete batez aritu nintzen Bukron, eta egia da, nik uste etzoaz salbatzera ez ezer azkenean guk beraiekin elkar bizitza bat izaten genuen, klase batzuk ematen genizkien adibidez guk, inglesekoak eta olakoak, baino etzoaz, edo behintzat gu ez ginen jun, beraie baino gehiago, eta guk irakatsi behar diegu ez dakiz zer egiten, ez, beraiek ere badakite gauzak nola egiten diren eta barrez, baina harremana nondik sortzen den uste hori oso garrantzitsua dela. Eta grezuk esaten zenuena, ez, turismoak egia da, ekarpen ekonomiko bat egiten duela, zuk aipatzen zenuen, ostalaritzan, dendetan, jendea beharko da, bertan lan egiteko piztu egin dezake zentzu batean, ez? Gero hori ere nola kudeatzen den herrialde bakoitzean, eta hori guztiare aztertu beharko da. Gauza asko daude, ez? Eta matziz asko, baina hola zuzenean ez, edo bai, ez? Uste, pixkat, zaila dela. Bai. Gero gia da zuzoa zela, eta barruan ere kontraesanak sortzen direla, ez? Baina, uste gizakiok, ez? Kontraesan ez beteta gaude zuzenean, ez? Orduan, horregatik, orduan hori ere hor egongo da. Bai, humiltasunez beti, ez? Eta bestakit, ne juten danen jendea tokita, beraien superargazki kamara eguzkitako bete aurreko, Jesus, gordeziztu, porque okezitu bete biztikun goztun bete aurreko batzuk, ez horren, nik uste gure itxurare bai zaindu behar dugula pixko bat, ez, horren, baina, ez dute denakola ikusten, horren, baina ez joatea, ez, Etiopian egoteare ederra da. Eta asko ikasten duzu zuk ere zerbait irakatsiko duzu ez inposatuz, baizik eta bizitzako, ez dakit, harreman bat sortzen denean ere ja ikasten duzu bestearen gandik, orduan horrere, gero, junek esaten zuna, ez gero dena saretan, eta hemen nago, eta hori ere, karo, hor sartzen bazara ere, ez azkenean, baina hor bizitzan ere, uste dut egunerokotasunan ere jendeak adierazten duela. Zebilatzen duen edo. Hor, junek argazkiak aipatu ditu adingabeekin, eta hor nik uste ikasi behar dugula ez balin baduzu egiten zure ondoko herrira joan da, hau da, ni Tolosarra naiz, Bilbora joan naiteke egun pasa, eta ez zaitu okurritzen Bilboko aurparke batean, ume bat ikusi kolumpio batean, eta gerturatzea, eta argazki bat ateratzea, eta gero nere sareetan jartzea, zixalatuak Bilboko umeak nola jolasten duten kolumpioekin. Hori, erridikuloa iruditzen zaigu, ez? Norbaitek egingo balu, gure inguruko norbaitek egingo balu, ez egit, barregarria inkluso. Beraz, pixka bat uste dut hori presente eduki behar dugula, joaten zarenean Tanzaniara edo Ruandara, ume horrek bere gurasoak dauzkala, bere nahiarra dauzkala, eskolara joango dela bihar goizean, eta Bilbon kolumpion jolasten ari den umea bezala tratatu behar dugula. Bizitza desberdinak izan, eta kultura desberdinak, baino... Ez dakit, iruditzen zaitia bereziki adin txikikoak direnean. Ze horia, beste kontu bat sartzen da, eta adin txikikoen irudi eskubideak, eta ez horiek bidaiarekin, baizik, eta badaude ezakit, familia influencerrak, eta umea jaio eta txikitatik erakusten dutenako umea sareetan angulo guztietatik, eta kontatuz ze krema emango dioten umeari ipurdian gorrituta daukalako, eta ez hori soilik baizik, eta umearen ipurdaren argazkia jartzen dute, eta... Bai? Bai. Hoi, pasatzen da mundu. Pasatzen da, bai. Ai, ama! Pasatzen da, bai. Eta horrekin lotuta, beste iritzi ez ohiko bat,
irakurri dudana, baina asko gustatu zaidana. Dela, bidaia guztiek ez dute zure bizitza aldatu behar. Bidaia guztiak ez dira zertan eraldagarriak izan zure nortasunerako. Pertsona honek aipatzen du, sentitzen duela badagoela olako presio bat, ez? Indiara joan naiz eta bueltatu naiz, eta beste pertsona bat naiz, ez dakit, nire nortasuna aldatu da, nire lehentasunak aldatu dira, eta benetan izan da eraldagarria, edo Zelanda berrira noa, eta han pasatu diabete, eta bueltatu naiz, eta eske, ja, enator bat, hemengo gure herriko ohiturekin, eta pertsona honek esaten zuen, ondo dago, joatea, ondo pasatzeagatik, eta bueltatzea, esan ez, super ondo pasatu dut, eta deskantsatu dut, eta ez dit bizitza aldatu, eta pertsona berbera naiz, joan aurretik, eta joan ondoren. Eta asko gustatu zait? Ze iritzi dugu? Bueno, a ber, emateko beti gure esperientzia guztik ikeragarri hona behar dutela izan, edo, bueno, batzutan ebai... Eta txarrak ere bai esan barko genituzke, ez? Eta txarrak ebai. Ematen du beti dena ondo eta primeran eta zoragarria, bueno, igual ez. Ni akordatzen ez junitzen lehenengo aldiz Eskoziara zen neharrak iten itun. Ge ondo pasan nun, baina, bueno, esan nahi ez dut. Horren nik esaten nun, ze kristo itet hemen, ez? Baina, a ber, Indiara hilabeteko junda asko aldatu balimazea esan nahi du, bueno, ez daki bueno, a ber, hor oinarriara ez daki nolakoa zan, ez? Bueno, igual baleike, olako toki batea junda, igual interesatzea gehiago, ostra, ez dakite zer erligioetaz, gehiago ikasiko. Bueno, baina olako dosi txikiak dira, ez? Horren, bueno, aldaketa txikiak nik uste gero norbera ere sortzen edo elikatzen dijona, ez? Baina ez dakit, olako aldaketa ikierarrik ematen jende horrekin, ez dakit, nik ze konfiantza, pentsatzet, Jesus, hau nola ote zen lehen ordu. Juteza igual tokitara, edo zoaz Afrikara, berdin zait, baina esatezu, nola aprobetxatzen dituzten gauzak, ez? Esatezu, guk ez zebo egiten, olako, igual autokritika batzuk egiten ditu gure ganako. Baina gero unea etortzea eta berriz belozia baten astega bizitzen, hor dau, baina, ni ez asko aldatu zen, hori, ia betikoa naiz, igual teori aldatez zait, baina praktika asko ez. Esaten zan konfinamenduarekin ere, zenbat aldatuko gea, ni izango naiz ezakin nolakoa gero, eta gero, uste dut, gehienok ez, gure bizitza berriz ere zuk esaten zenuna, errutinan sartzen zara, egunerokotasun hortan, eragingo dizu zeozterua lortxigeatu, baina, aldatu hainbestere ez dakit, bai. Ez dakit, June, zu zer diozu, zuri igual bidai batea junde ikerragarra aldatu zea? Nik, nik ez daukat sentsazio hori, hori aipatu ez dutena, esate ez du igual hau, hartu berko genuke edo honei kaso egin, baina gero ez da guztiz erreala bueltatzea zure eguneroko bizitzara, eta zu saiatu zaitezke aldaketa hori egiten, zure inguru guztiak ez zaitu, ez du ulertuko agian, naiz eta minimoa izan, orduan, da, nik uste gehien aldatu ninduen gauza bakarra zela, nik pasan nituen udaran 3 aste Irlandan, eta bueltatu nintzen teari gustu hartuta, eta tea hartzen egunero, orain ja ez dut hartzen. Oie buka oia, Begira, Oiuri, akaso Kolombiara joan marko dugu, eta kafezale bihurtuko bueltatuko gara. Baina, nik ez altzeate kafezale. Ez. Ai, ama, bida, egitan? Etzenekin agurtzane. Karo, kafe utxaren tartera kaso ez da. Ez baina ez, bani etorren ez gaur bigarren kafea, 3. kafea hartuta. Hartuta, ja. Oi ba. Guri erizain batek esan zigun, egunean 4 gehienez. Bueno, bani beste bat gaitu zait, bazkalondon, eharra kafea. Baina hori bakarrik, besterik ez, bazkalondoko hori, eta gero ja ez dizu guzten. Gero ez, baina, bale. Nik bakar hartu dut, eta bigarren kafean kafe gabe jarraitzen dugu. Orduan ezin izan dut bigarren hartu. Baina, June, ez da ez eusteko, Eske ez dago Imanol, kafe bila bidaltzeko. Ai, Dios. Agian irati bidali beharko dugu. Ai, ama. Eta hemen beste bat, eta nienago bat ere ados honekin. Upa! Ara, pota. Pertsona batek dio, eskalak maite ditut. Hankak luzatzeko beharra sentitzen dute hegaldietan, eta horregatik gustatzen zait, urrutira banoa, 3 orduko hainbat hegaldi hartzea, tartean eskalak izatea, hankak luzatzeko. Eta bidenik aitortu behar dizuet, guztiz iritzi horren kontrakoa nahi zela, nik zenbat eta aldaketa gutxiago egin, ezagitez, garraioetan eta asko zabeto, nik halko banu, nire etxeko portalean hegazkina hartu eta
Ba, ez dakit, New Yorkera joateko, 9 ordu beharrean 15 pasa hegazkinean, 15 pasako nituzke, horrek esan nahi balin badu, ez du dela hartu behar. Trena Donostira joteko, Donostitik autobusa Bilbora, gero hegazkinean Frankfurtera, eta Frankfurtean eskala egin, eta beste hegazkin bat New Yorkera, eta gero beste bat, nik takada batean dena ingo nuke, eta horrela zorion txuberaz. Niri, eskalak maite ditut, esaten duen pertsona hori, ez zait fidagarria iruditzen. Ui, kontu zagurtzen eren aurpegia ikusita, ez dakinik, No, pizka kontra matea aldeare, zenbaitet kontra matea. Ondo. Ze bestela dena, bai. Bueno, espergarri izango ulertzen da, nik batzutan ere nahiko nuke, balimagoaz Auskalon nora, zuzenen jutea. Baina, bueno, pentsa, Zelanda berriko bidai bat. Osea, luzea ez, urrengoa, bai, ez? Orduan, karo, 12 ordu, 24 orduko bidaia. Orduan, karo, 24 ordu abioien, bueno, pazientzire hartu bezu, baina, hor eskala itezu Dubaien, da Dubaien ez da, Dubaiko aeroportu ez da, bueno, bai da eksotikoa. Netzako aeroportu guzti badokate eksotikotasun bat. Ni akordatzen naiz, Dubaietik jungo naiz Afrikara, ze Afrikara juten itzanean lanea, askotan egiten un eskala Addis Abeban, pentsa, Addis Abeban. Eta orduan, netzako eskala hauek gustatzen zait, eseitzea, da beide otea, da orduan ikustezu jendea, sekula ikusi iztezun jendea, sekula, noski ez da sekula ikusi jende hoi, baina esan nahi zut, ai ama, oik, arropaekin nungo koteie, nine burui. Oik izango Euskal Nungo. Azte naiz, nire pelikulak iten, bisaiaren arabera, azte naiz, bida, okti Etiopiakok, ze hauek bauzkate olako aurpegia okete finegua, bida, hauek izango ez dakin nungok, geho erdik ez ditut asmatuko, baino, oida, Televisión Espainolako ladoseko dokumental bat ikuste, baina antxe bertan. Antxe junda bertan, baino, eskalai probetxu atatze aldea. Gero ere, eskalatan batzutan izaten da, igual, jabi hoien da izerdu saieta, izatez du bat, area jonda, krema pixkate mano, kolonia bota, komunia lasai juno, izatea, o kafe hartu, kafe hon bat. Karo, hor ja, goiuri gu. Kafe hon bat. Eta, nik maite dit eskalatan, aeroportutan, juten, egitan, hau egi da, ni naiz coffee addict bat, bai? Horren juten naiz, aeroportuko kafetere guztik ikusten, zemanik ebauzkez bat, da kafekin desente, horren gustatzen nahi kafea katillun hartzea. Osa, nahiz jarri kafe bat, kartoizko paso bat. Osa, mesedez, senyora bat naiz. Senyora bat naiz, oida. Eta orduan, juta naiz aeroportuta, katillu horren bila, eta kafesne bat hartzea da, benetan, kontatuko izut, kontutxo bat, behin, dola 2 urte badia Saharako kanpamentuta junginen Argeliara, Euskal Herriko, emakume olak, politikari, eta, bizkat nola baitere sozialki ezaguna ezin emakumekin ez, miren elkarresta, honintzen beita, bla, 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 egin genitun 4 egun kanpamentutan. Tanik komenta unun, egi esan, earki gare hemen, baino, Parisen genuken eskala ez, Argel Paris, eta gero Paris Bilo. Eta esan un, earki gare hemen, baino, nik bida, Parisko aeroportun hartu berten kafesnea, jarra izangoa. Eta orduan, pasak egin Saharan esaten kanpamentutan, hemen, oso esperientzi aberasgarria da, baino Parisko kafesnea, eta Parisen junginen kafesnea bat hartzea, antxe, senyora bezala, ez? Orduan, kafesnea, kafea eta eskala juko juri bida. Alako baten karambola bat indet. Niretzako kafea eta eskala ze kombinazio, ze kombinazio txarra. Jesus, goiori, orduan guk elkarrekin bediatuko bagenu, zu toki bat eta ni bestea, orduan? Ez, bueno. Bea galdi batean eta zu bestea. Alik eta zuzenekoan, eta... Antxe bertan elkartuko gara. Berez nahiago egaldiak zuzenak izatea, baina ezin balima da, goazen gauz guztei aldo nabilatzea. Hori egia da. Baina ez nik aukeratuta. Hau da, egokitu bazait, egaldia hola delako eta hainbat eskala egin behar ditut, eta diru aldetik ez da bestik eta hola, oso ondo begiratuko diogu. Guk ez daukagu gultzako abioi bat, orduan eskerrak ez. Eta gero ere, gustatzen zai bakizu zer bai, bida, den data jutea, minez den data arropa den data, igual izate igual, imaginatu, Sudafrikan, Ego Afrikan, han aeroportutan, euteien, muñekok etola, ez dira muñekok Disneyeko muñeko zarroik, jirafak eta holako, ze politxak, eta horren mantxoten ez, denboa pasea eta subenirrak eta hola, egia da,
toki batzutan souvenir guztik iguala dira, baina lau ordu pasa behar mailezu, guazen, gauzak, hola, hartzea humorekin, bai. Bai, ados nahi, eta nik gomendio badaukat, uda honetan Tanzanian izan naiz. Bai. Erekin. Bai, Tanzanian egon nintzen. Eta eskala intzinun. Bueno. Hueltan, Kilimanjaroko aeroportuan, dirua genukan, eta esan genuen, aldatuta ez, txampon aldaketarekin, eta orduan, jolas bat egingo dugu. Hemen dauden dendetan, erosiko ditugu, ez dakit, gozoak, edo kamisetaren bat, edo horrelakoak, prezioa behidatu gabe, saiatu behar gara, dauk txamponak, pentsatu dauzkezula, 10 euro, baina hango txamponetan. Zehatz, txampon guzti hauek gastatu behar ditugu, prezioa behiratu gabe. Eta oso jolas divertigarria da, aeroportuan zaude, eta esaten duzu, txampon hauek ez ditut bueltan ekarriko, Tolosan ezin dute zer erosi honekin, eta guazen behiratzea eta bea. Eta orduan egiten dituzu zure kabalak, ez gaieta honek balioko du hau, eta gaieta hau erosten balin badut, eta kamiseta hau agian pasa egingo naiz, baina kamiseta hau, eta agian urbotei hau hartzen balin badut, justu izango dira, txamponak edukiko ditut, eta joles divertigarria. Bai. Oso, esan dezake gauza bat? Noski. Bestela alertu ingo naiz. Berrize kafekin lotuta, eta berriro sobratzen dien txamponekin lotuta, eta berriro aeroportuekin lotuta. Mozambikia juten itzenen, bueltakon aeroportuan Maputotiken genekan eskala auskalo nun jazan ez goatzen, baina, kontu da, beti usten ditula metikai batzuk, niretzako zan, munduko gauziko bena, Maputuko aeroportua txiki da. Osea, dauzkezu lau bat, eta orduan kafeten nintzero, eta lau batek ikusetxezu. Abiona balin badu, bakizu zurea dara, porque ez da, ate gehiago, zenbait aeroportutan, kafeare pixkat estres gehiokin hartzezu. Baina niretzako zan, hobena, metikai batzuk ordetzea, eta antxe kafeteria jun, kafe bat eskatu, da geho pastel dena, eta ezakoa, Portugalen ohikoak dien pastel hauek, eta hoi hartzea. Da, azkeneko metikaiak, antxe gastatzea. Da geho sobratzen dienak, eten dia batzutan kutsa batzuk eura, baina guztien dituen, igual, itxusia desatea, baina guztien dituen komunen, sobratzen dian metikai horiek, ez dakitze, etxeak hartzeko ez dute zer bali hori zen, igual norbait pasatzen bali eta hartzen baditu, gastatzeko edo, hori tenun. Ez dakit oso politia dan hori ditea, baina, horretzen duzu, eta norbaitek hartuko du behar bali madu, edo? Hori, bai. Baina, kustezu ez zeman baiteeten kafea, Bai, kontatu geha. Beste bat, bidaiekin lotuta noski, aipatzen ari garen guztiak bezala. Hemen dio, batzuetan, hiri bat ezagutzeko modurik onena, autobus turistiko horietara igo, pertsona bat mikroforakin egoten dena eskuinean hau daukazu, ezkerrean hau daukazu, eta hiri guztia zeharkatzen duzu. Eta batzuen arabera, hori omen da, hiri bat ezagutzeko modurik onena. Uste dut denokin degula. Denok. Hoi uste balin badu, oso ondo, baina, baina oker dago. Ez oker, beha zuzen ongo da behantzako, baina ez esaten nahi zu, hoi perez amateit. Ai ama, baiet. Eta zu garezun arpegikine bai. Bai. Ni ez dakiz sekula, igo nahi zenolako batea. Ni bai. Bai? Nun? Ikastetxeakin junginen... Ikasturte, maierako bideia, edo? Frantseseko kurtsoa maierako bideia egin nun Parisera. Eta ni Parisen lehenago egondan egon. Orduan behintzat, tokiak ezagutzen nituen, eta bertan egondan egon. Autobusera egotzen zea. Eta bai begira, pasatzen egea Arco del Triunfoko rotondatik. Rotondan. Ez dakizen bat kotxe. Autobusa alde batea eta bestea. Ikusten dezu oso polita bai, baina ez daukazu momentu bat ere gelditzeko bertan ezin dezu jetxi. Bira, han, Torre Eiffel, hemen, Louvre, hemen, bai, oso polita, baina naiz egon bertan. Eta gero oso bertez euken genuen tartea, eta irakasle kondo antolatu zuten, eta egon ginen toki horietan. Baina niretzat autobus horiek. Niretzako ere ez, baina ulertu dezaket pertsona bat, niretzako hiriak ezagutzeko moduriko bena oinez da.
jata, baina gauen ja txiki nahi, ama zer dauket, neka-nekain da, ez, hainbeste oinez ibilita. Ulertu ezaket, oinez ibiltzeko zalitasuna dauzken jendentzako, edo agian ezakezula denbo asko, zuk egun bat emarra nazu hiriburu baten, autobusen sartuta nahizun guztia, baina den alperrik izangoaz, etxeagoatuko gero ezertaz. Baina, ados, oendiken, adina eta osasuna daukagu ez, ibiltzeko, eta gure kideko jendeke jute ere, egia da. Baina, netzako nik ez. Niretzat ere ez. Eta begiratzen dizu gaina mundu guztiak. Sentsazioa da begiratzen dizula jendeak kaletik. Autobusa, gaine izaten dira kolore asko gorriak, edo horrela ez, nahiko deigarriak, eta orduan pasatzen dira, eta autobusa begira, eta zu zaude oinez, eta jende autobusan hori xerita. Eta gaina nik uste ez duela asko pentsatu beharrez, eseitzezea horralturen, gaina, hori beste gauza da, nun eixertzen zean. Beran eixertzen? Claro, beran eixei zaitezke, baina ze ikusiko ezu. Jesus, lineako autobusa gutea bezala. Gu euritan junginen, baina goian, aterkiakin. Ai, ama. Beste bidaietzen modu bat, edo gauzak ikusteko bat, baina nik ere ez nuke. Ez, aizu eta gauza bat, zuek, hau neukan pentsatua galdetzea zuedi, goiuri galderekin hasi baino lehen. Goiuri, egin dezake galderanik. Zuek, hiri bat jute zatenen, ze bilatzen zuen beti? Batzuk, manik ez, batzuk beti nahi dute, ez dakit, ikusiete tripat horren daula jatetxe bat, ez dakitzen bat izarko barea junet, edo, ez dakit, edo, manik Elizak artea maite, eta orduan, zuek ze bilatzen dezue? Esango nuke hiriaren arabera, ez da? Egia. Hiriaren arabera, baino ni banaiz monumentuak ikustekoa. Ikusten oitakoa. Monumentuak ikustea gustatzen zait. Egia da noizbait, aipatu izan dut nik tarte honetan asko disfrutatzen dudala bidaia prestatzen. Niretzako bidaia hasten dela aurreko asteetan edo interneten begiratzen dudanean ez dakit hiri honetan hau eta hau dago eta ez dakit, eraikin hau eraiki zuten lehenengo mundu gerraren ondoren, eta ez dakit zer dago, eta dauzka metraia zuloak, eta ez dakit ze, eta gustatzen zait, kuskusiatza, eta orduan ja... Ze jantzia zu? Ez, da, nola, ez dago dan diru asko ezin dut bidaia luzatu han bertan. Eta orduan luzatu behar dut etxen. Hori taktika hona da. Bidaia prestatzerakoan, da horrela sentitzen dut, lehenago hasi naizela. Hori da, Baina, historia, begira, esango nuke historiak erakartzen hauela. Vale. Bai, ni ere seguraski, ni monumentu zalea naiz, museoak ere akaso kuskusatzen ditut aurretik, ez, zer dagoen, baina adibidez aipatzen zenun tripat, sor eta olakoak ez ditut asko erabiltzen, nahiago izaten dut, eta ni iria bera kalean zurrupatzekoa naiz. Jutik oinez jun eta topatzen dituzun gauza hoietan sartu, ikusi, aurkitu, jan, bai, adibidez jateko edo tadendak eta olakoak aurretik etzaita asko gustatzen bilatzea. Eta gero historia eta bai, baina gustatzen zaitere bertan bizitzea hiriak edo duena. Egia da, egun gutxi dituzunean eta aurreratu egiten duzula lan hori igual antolatze aldera, ez denbora ez da galtzea, baina bai gehiago aprobetxatze aldera bezala. Baina, ez dakit, gero lekuan arabera, ez berdina da Erromara joan edo Lanzarotera joan, hiria esan duzu egia da, orduan, bai, hirian igual, ez dakit. Bai. Bitxikeriak adibez nik bai begiratzen dut aurretik askotan, ea liburu denda bereziren bada on. Eta bigarren eskuko den dena ere bai. Hori bai begiratzen dut askotan. Baina gero igual ez dut erraz topatzen, baina gustatzen zaizkit liburu dendak eta naizta hizkuntzan ez zer ulertu ez, izugarri gustatzen zait. Adibidez justu Erromaneo nintzen abenduan amarekin, eta ez dakit nola iritsi ginen, ez dakit Eliza izan dako liburu denda bat otezan edo, eta zeukan kafetegi bat zeukan goian, gero, bai, eta izugarri politxegian ez genuela kaferik hartu. Kafea eta liburuak. Baina sofan eseri ginen, bai. Eta nik onartzen dut, Elizetan sartzen naizela asko. Eta beroek bali mauzu behar toki. Neskak, goizeko 11 jotzear dira, eta naiz erratiko estudio zentraletara joan behar dugu azken ordua ezagutzera, beraz, agurtzen agur esan behar dizugu. Aio,
Agur eta beste bati kaixo ze Zurine Iglesiasek azken ordua kontatuko digu. Egunon Zurine. Egunon guztioi, astebeteko etenaldiaren ondoren Nafarroako nekazariak itzuli dira errepidetara azken orduetan beren traktorekin eta Iruñeko erdigunera iritsi dira. Protestekin ekin diete berriro otsailaren 6ko plataformako nekazariek ostegun iluntzean hasi dira lehenengo mobilizazioak egiten, traktorekin Volkswagen lantegiko sarbideak blokeatuta, ostiral goizean ere horixe egin dute gaur eta lehen orduan Iruñeko erdigunera iritsi dira. Bere protestari berriro landabenean ekitea ez da kasualitatea izan, argudiatu dutenez horrela salatu nahi zuten Nafarroako gobernuak tratu hobea ematen diola Volkswageni nekazariei, baino beraz horrek trafikoa noski moteldu egin du eta toki batzuetan auto ilarak eragin ditu. Beraz lehen orduan Iruñean sartzen hasi dira, eta Merindaden erdigunera iritsi ondoren, Bianako Printzea plazatik, Zaragozako otorbidetik eta Foruen plazatik nekazaritza sailaren egoitzara joan dira. Eta bestalde, hauxe gertatu zen atzo? Hauteskundeak apirilaren 21 izango dira. Iñigo Urkullu, Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak iragarri zuen hauteskundeak apirilaren 21 izango direla eta hori iragarri ostean zenbait alderdi gehienen adierazpenak etorri ziren eta aurrenez urrez entzungo ditugu EH Bilduko Peio Otxandiano eta EAJko Imanol Pradales. Prest gaude erronkari heltzeko, gure ustez momentua berezia da, herri honek bizi duen momentua berezia da, eta honek eskatzen du goi mailako eztabaida politiko bat. Eta gure konpromisoa da, hurrengo asteak baliatzea goi mailako eztabaida politiko bat elikatzeko. Goi mailako elkarrezketa publiko bat elikatzeko herri honek dauzkan erronken inguruan. Hori da gure konpromisoa eta hori da gainontzeko alderdi ere proposatzen dieguna. Alderdikerietatik kanpo, interes partidistetatik kanpo, ohiko politika egintzan ohikoak diren kodigoetatik kanpo, lokatzetatik kanpo egin dezagun goi mailako eztabaida politiko bat herri honek dauzkan etorkizuneko erronken inguruan. Behar dugun testu ingurua emango digu eztabaida politikoaren erdian jartzeko euskal herritarron beharrak, arazoak, eskakizunak, itxaropenak, ilusioak eta ametsak, hoiek egongo bai dira jokoan apirilaren 21. Eta amaitzeko informazio praktikoari dagokionez, trafiko zuzendaritzaren arabera ez dago gorabeherarik nabarmentzeko, hori bai, azken aurreikuspen meteorologikoen arabera, neguko bide zaintza plana aktibatuko du Eusko Jaurlaritzak, gaur, gaueko 12etatik aurrera, elurra iragarrita baitago, astebururako berez, hori esek azken orduko kontuak, eta oraintxe bigarren kafearen esku uzten zaituztet. Eskerrik asko Zurine, gero 12etan informazio gehiago, baina bitartean gu dantzan hasiko gara, eta gonbidatzen zaitugu, Zurine, zuk ere dantza egin nahi balin baduzu. Vestida, ¿no? Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Ay. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Ay. Macarena tiene un novio que se llama. Que se llama de apellido Vitorino. Zer da oiune, zergatik esan diguzu jartzeko Macarena? Bueno. Ez dizu bat tepeatzen. Asko dantzatzen dut, jartzen dutenean. Belaguna ondo daukazunean? Ez daukat inoiz, beraz, berdin du. Egongo da entzuleren bat oraintxe bertan naiz irratia sintonizatu eta esango duena. Ui, konfunditu egin naiz eta kope entzuten ari naiz. Baina ez, naiz irratia da, baina honek badu bere azalpena. Bai, badia kirol txapelketetan, olimpiadetan adibidez, beti entzuten da, marka pertsonalak hausten direla edo munduko errekorrak batitzen direla, eta adibidez segundo gutxitan egiten dituzte 1 metroko karrerak edo bizkarrez igeri. Kirol horiek praktikatzen ez ditugunok, inoiz ez genuke usteko adibidez, lurretik 2 metro eta 45 zentimetrora dagoen makil baten gainetik salto egitea bizkarrez posible denik.
Edo kiroletako, hori, azkenean kiroletako errekorra gainditzea zaila ikusten duten askok, azkenean Guinness errekorrak hausten saiatzen dira. Eta esan bezala, Guinnessetaz gabiltzan honetan pentsatuko dezute, Makarena bestia zergatik entzuten ari garen. Sareetan bideo bat viralizatu da, Elena Castilla izeneko neska batena, eta berak jakindu Erresuma Batuan dutela Makarena dantzatzen, jendea batu dena Makarena dantzatzera denak batera, behaiek dute rekorra. Jende gehien bildu dituen dantzaldia, Makarenaren dantzaldia, Erresuma Batuan. Eta izan dira 2219 pertsona bildu ziren, tokiren batean Erresuma Batuan Makarena dantzatzera. Ez da inbeste, ez da? Ez da inbeste. Ez munduko marka bat, munduko marka bat edukitzeko 2000 pertsona Makarena dantzatzen. Errexia den dantza bat, bai. Ez egit, haumen Bilbon, Donostian ere, bai, Donostian egin zuen argazkilari batek biluzik jendea, horregongo ziren 2000 baino gehiago, ez da? Bai, kursalean intzun adibidez, uste, ez dakitzen bat egongo ziren. Esan edo, 2000 oso gutxi da. Elena hau Madrilgoa da, edo Madrilen bizita bintzat, eta proposamen bat egiten du bideo honetan. Noski, berak pixkata serre edo pike horretatik esaten du nola den posible, ea Erresuma Batuak eukitzea rekor hori eta ez Espainiak. Orduan, bere plana izan da Retiro Parkean 2300 pertsona jartzea Makarena dantzatzen. Eta zekarri du honek bideoa viralizatzea eta jende pila batek komentarioetan baiezkoa ematea. Orduan, antolatzen hasi da. Hitz egin du baimenak eskatu ditu Madrilgo udaletxean eta tramiteetan dabil, Guinness errekorreko jendearekin hitz egiten dabil, eta WhatsApp kanal bat sortu du, bertan jendea sartu dadin, benetan joango direnak. Eta esan du, joango dela komentatzen noiz egingo den, eta guk ere entzulei aipatuko diogu errekorra bat itzen duten, baino eskatu duen... entzuleren batek joan nahi du Madrilera, bizita bat egin nahi du, aprobetxatu nahi du. Asteburu pasa juten zea, ikusten dezuan antzerkiren bat, kontzerturen bat, eta Makarena dantzatzen dezu, eta bueltatzen zara etxea. Guinness batekin. Eskatu duen gauza bat izan da, WhatsApp kanal horretan sartzeko, bertara joan behar badezu, berak jakiteko jaun behar dezula, eta mesedez, zuk eta beste pertsona batek joan behar badezute, biak sartzeko kanalera kontatuta ukitzeko. Orduan hori hain nintzela behiratzen, pentsatu dut igual begiratu ditugu ere Guinness bitxi edo dauden munduan, zehitzen. Nere ustez Guinness munduko marka guztiak dira bitxiak. Bai, egia da. Ez? Gogoan dut, nik uste dut ezagutu nuela World Record Guinness kontzeptu hau, telebistan agertu zelako gizon bat aurpegian arropa eskegitzeko pintzak jartze zituelako aurpegian, eta munduan pintzak egien... Kazen bat zituen. Ez dakiz, baina ez zitzaion aurpegia ikusten dena pintzaz betea. Aurpegia hundia balin baduzu, ez tegit, ez, abantaia daukazu, baina pertsona hau ospetsua egin zen, arropa eskitzeko pintzak aurpegian jartzeagatik. Eta orten ezagutu nuen, zegoela, munduko errekorren kontzeptu hau, eta denetarik dagoela. Bai, ni horietan behira ibili naiz, eta karraizkizuet 5. Vale. Lehenengoa da, pixkat gurera karrikoet gero, baina kontatuko izuet. Ashrita Furman izeneko pertsona batek, erabaki zuen saiatuko zela bere buruarekin alik eta arrautza gehien hausten. Eta, klaro. Hain serio esan ez du, Jone. Errekorra lortu zuen, nik uste inorrez delako saiatu besterik ere hau egiten, zenbat uste dezute hau zituela. Ez dira... izugarrizko kantidade ez dara. Baina, denbora batean esan duzu? Momentu batean jarri zen eta denak jarraian. Hospitalera joan gabe. Osa, muga hor dago. Suposatzen hori izango dela. Muga ez da denbora. Mareatu gabe. Muga da, hospitalera joan gabe. Ez dakit. Hemen denoko la arretzak. 40. Gehiago. 60. Gehiago, 80 izan ziren. Mina. Eta, argazkia bilatzen baldin badez dute, pixka bat barregarria da, zego gogorarazten dizu, zure lagun hori sagardotegian saiatzen denen intxaurrekin hausten, badauka kopetan marka berdina. Bai.
Bueno, hori izan zitekeen, ez? Euskal Herrian egingo bagenu... Guztiz. Ekibalentea, intxaurrak sarotean. Norbait saiatu zen ipurdiarekin uste hausten alik eta gehien men inguruan. Baina ez dakit oso ondo nola atera zen hori. Ezagutzen dugu guk pertsona hori? Inguruan esan duzunean, ez Euskal Herrian. Pentsatu denik ere jakin barren. Nik badaukat lagun bat oso ondo hausten dituen ipurdiarekin, izugarri da. Jartzen da, pum, segituan hausten ditu. Eta bestearen atzetik. Larogei, oso ondo. Begizut, gauza hauekin zer iruditzen zaidan barregarriena? Egon behar duela, notaritza ikasi duen pertsona bat, eta oposaketak gainditu duzien pertsona bat, hor, ez dakit, ordenagailuarekin edo boligrafoarekin eta kuadernoarekin begira eta gizona buruarekin arrautzak apurtzen eta gizona apuntatzen txak, eta gero etxera jugada pertsona hori eta esango du, nik ez dakit, ikasi nuen zuzenbidea eta gero masterra egin nuen notario izateko eta 10 urte eta bentxe oposaketak bidetik amona hiltzitzaidan eta nire lagunak baztertu nituen ze ikasi egin behar nuen pila bat eta orain hemenago Ginesak apuntatzen. Maitasunean gako bigarren bat, ekarri duena da, lehenengo galdetuko dizuena da, nola sentituko zinateketen zuek, 217 aldiz, zuek baztertu edo errefuxiatuko bazintuzten. Esango bazizuten ez, hau ez. Edo zu ez. Kontatuko dizutze, hau, 2021 batean, nik uste iritsi nintzela zenbaki hortara, eta orduan, horrela bizitza, ez esaten dizute, kalabazak ematen dizkizute, eta aurrera egin behar duzu. Pertsona honek ez ditu kalabazak berekiko jaso. 217 aldiz, baztertu dute bere eskuizkribu bat. Nola? Aurkeztu du liburu bat publikatzeko. Argitaletxe ezberdinetara. Argitaletxetara. Eta 217 aldiz esan diote ezetz. Zenbagarrenean esaten duzu hau txarra da. 217an? Ez, askoz lehenago. Bai. Baina honek ematen du 216an etzula amore eman. Orduan, berak etzun eman? Nik idazten balin badu zerbait eta ematen dut elkarrera eta esaten didate, tamalez ez eta esaten dut. Ian etzaile beraiei gustatu, genero ontako asko auskatelako gaina urten, eta venga, ereinera joango naiz, eta han esaten didate, ez eta esaten dut. Aizu, bi ez hirugarrenean nahi danez, susara joango naiz. Eta susako ateak joten ditut, eta ematen dit eskuizkriba, eta esaten didate, etzaile gustatu, eta esaten dezu, txalapartarekin saiatu naiz, venga, eta txalapartara joaten zara, eta txalapartan ez eta orduan esaten dezu. Agian beste bat idatzi beharko dut, agian honek esan nahi du, liburu honek ez duela interesik, edo kalitatez, nahiko iskaiza biela, baina ikasi dut, balio izan dit, guazen, beste liburu bat idazta. Ikasketa bat, ez? Ez, laugarren, baina 217 aldiz. Bai, 176 editore baino gehiagok begiratu dute liburua, eta 217 aldiz esan diote ez. Demonio txarra izango da liburu hori. Hombre. Ez? Zakizia izango den, baina famatu egintzen, horregatik. Ez zuelako inork nahi. Eta beste zerbait idatzi zuen pertsona honen noiz baitez, ez? Ez du jartzen horrelakorik, ez dut uste. Begidaz txarra den, ez zuela inork argitaratu marketing ikuspuntu batetik, ez ere, ez? Zuk esan dezakezu, begira, 217 aldiz ez esan diote, nik argitaratuko dut, nire argitaletxerekin, jendeak jakimina dukiko du, ez? Esateko, zer datzen zaion liburu honi, hainbeste aldiz baztertua izateko, eta erosi egingo dut. Hori gertatu daiteke. Marketing aldetik egiten dira horrelako gauzak, eta hala ere, ez bain badute, estrategia hori erabili, horrek esan nahi du liburua. Benetan txarra dela? Benetan txarra. Gehiago? Bai. Honek benetan harritu nau, ze ez nekien begietako betazalekin pixua jaso zitekenik. Nik entzuna nuez, baiet, oso indartxua gomen dira. Space Cowboy bere burua izendatu duen pertsona honek 65 kilo kargatu izan ditu
bere begietako betazalekin. Baina, posible da hori? Bueno, bai, ez? Egin du, beraz. Notario batek esan zuen. Niri erori egiten zaizkit, betazaleetako hileak. Baina ez hileak. Betazala bera, Betazalea. Bai, izango da betazala orduan, nola bait. Ez dakit nola izango da. Diozu, ez? Bestela pixua eustekor. Ze mina. Ez dago argazkirik, ez? Ez dago argazki, bueno, nik ez dut argazkirik topatu, baina ziurrenik bilatuta topatuko zenukete. Eta eskua altzatzen dudanean autoa iztopa egiten Beti hietan pentsatzen ari nintzen dit, esan barru, zer rimel erabiltzen duen pertsona honek, indartzeko hile horiek. Nik argazkia balin badago ere, ez erakutsi, nik ez dut ikusi nahi, ez zait bat ere gustatzen. Bilatu nahi duenak bilatu bezala, badago irudiren bat ikusten dena uste dut, eta hortaz gain... Dena esan didazu, bere izena erabili ordez, erabili balin badu Space Cowboy ez izena, horrela dago. Baitugu gehiago, Jone? Bai, dago beste bat, agian pixka bat, nazka aldetik ere eman dezakena, edo, bueno, ez dakit, sentsazio txarrarekin utzi nagoenanik, eta da dietarik arraroenaren Guinnessa, eta kontua da pertsona honek denetarik jaten duela. Ez dakitzen puntu irainoko gozea euki behar den telebistak, bizikletak, oeak, edota hilkutxak jateko habilitatea edo izateko. Baina... Ze puntutan egiten diozun koska metalezko zati batei, zesan nahi dut, bueno, koltsoi batek euki dezaken... Bueno, ba ez dakit. Sabeleko mina sentitzen dudan oraintxe bertan. Bai, niri gauza hauetan interesgarriena iruditzen zaidana da, nola, ez zaitez, doai hauen astapenak nolakoa diren. Ze momentutan jartzen zea esaten duzuntzuk, aizu, agian ni izan daiteke gauza rikarraroena jaten duen pertsona, ez? Edo agian ni izan daiteke kilo gehien, betazalekin kilo gehien eusten duen pertsona. Ze uneetan esaten duzu? Telebista bat jango dut. Bai. Hilkutxa bat jango dut. Bai. Horregatik izan dut gorputxerra uzten duela. Nik kroketak nahiago. Eta azkeneko bat ekarri dut, jendea biltzeakin hasi gea, beste bilera edo bilkura bat ekarri dut. 2008an, Irlandan, historiako errekor, jartzen dute benez, barregarrienetako bat edo lortu zen, ia 200.000 pertsona potxokiz mozorrotuta elkartu baitziren. Oi politia da, Juri ez, aurrekoarekin alderatuta bintzat. Hori bai. Horregatik utzi dut. 200.000 esan dizu? 200.000 pertsona. Gutxi zitzu zaizu? Ez 2000 makarena gutxi zirela, baina... Bai, kursaleko atopatu eta 1200 bakarrik izan omen ziren. Bai? Begira, agian nola biluzik zeuden, ez dakit hainbeste titita, hainbeste barrabil iruditu zitzaigun. Bikoitzak aro, jende gehiago zegoela. 200.000 pertsona potxokiz jantzita, karo. Hori politia da, nire gustatzen zait. Bai, eta horri bueltaka pentsatu dut Euskal Herrian zerrekin bildu genezaken jende gehiago. Opa. Zer egite. Euskal Herrian munduko errekorra zer egiten. Bueno, lehen aipatu dugu sagardotegietan intxaurrak buruarekin lertzen. Denak batera agian izan daiteke bat. Denak batera, ez? Ez aizen bat pertsona, intxaurra... Hori izan daiteke. Zenbat ambulantzia batean bazpada, ere? Hori da, pare bat. Bestela. Berritxarraken bira izan daiteke Guinness World Recorden munduko birarik, agur birarik luzeena. Hori izan daiteke. Munduko agurrik luzeena, nik uste dut berritxarrakek duela. Hori bai, munduko World Recorden. Telesaia, Goen kale. Hemendik diote ternua txaketa jantzita jende gehien elkartzea. Jende gehien biltzea. Hemen Julenek. Bai. Edo Salomonak, izan ditekela. Bueno, ez, bai duzu zer gertatzen dan? Salomonak oso bodan jarri direla.
Rosaliak jantzi zituen, Salomonak. Broma da. Ez, eta Indira pixkot ospetsu, eta aurrekoan Salomonak jantzi zituen Hailey Bieberrek, Justin Bieberren emazteak. Eta orain... Benetan? Bai, Benetan naizea? Benetan naiz. Behingoz nerbizitzan modara noa? Bai, eta orduan orain... Moda baino lehen. Mundu guztian ezagunak egin dira... Izan zea lehenengoa, June. Salomonak. Salomonak euskaldunak izango alia bezala, ez? Baina oso ezagunak egin dira, eta orain ja ez da hola ikur euskaldun bat. Nahi berdin zait. Asteburuan Parisen izan ginen, eta Montmartre inguruan, bi emakume Japonia Roso Dotore jantzita, argazkiak ateratzen, eta Salomonakin. Bai, biak Salomonakin. Nahi bain ez egotzea prezioa Hailey Bieberre jazten ditulako. Bai, niri hori beldur ematen ditu, bai. Indiokerrek dio altuz motxilak. Hori bai. I have this dream, my daughter-in-law kills me for the money. She thinks I left them in the will. The family gathers. Ez dakit, munduko Guinness rekord bat Euskal Herrian, Instagram storietan gehien hitz egiten duen pertsona izan daiteke Peio Reparaz, adibidez, tardun munduko rekord Guinnessa emango diote. Edo kak gehien markatzen dituen pertsona. Kak gehien markatzen duen pertsona. Ez dakit. Munduko zirkorik politena daukagu. Gure zirkoari Guinness rekord bat ematea, legoke gaizki. Ez dakit. Limoi batzuei zuku gehien atera dien pertsona izan daiteke Izaro Andres. Takit, etzarete laguntzen ari? Ez, bat ere. Ni bueltak anabile. Bueno, ilargia kantatzen denak batera hori izango litzateke hori erresa da, jende askok. Irrintzia, botatzen, eta gauzak, baina hori oso. Folkloretik. Osea, 8.000 gehien igo dituen herria per capita. Hori egia izango da. Ez? Bai, ziurrenik bai. Guk ezauko meriturik, nik ez dut 8.000 gorik igo, baina... Nepalekoek, seguraski... Bai, Michelin izar gehien dituen herria berriro per capita, baina hori beti aipatzen da, ez? Donostia dela... Emeretzi jatetxe, emeretzi? Lengoan esan zien norbaitek. Ja, zain beste, galtzen ari bara. Bai. Hizkuntzak ere badu. Txikitua, bai, honik ere hori pentsatu euskararekin zerbait. Idatziko nuke urtean esaten dena. Besteren bat, baduzu buruan? Ba, ezagit. Bueno, gu izan gaitezke oraintxo bertan mailan begiratuta beraien saioari kontradikzioa gehien eramaten dion izena kontuan hartuta 3tik 2 ez dutela kaferik eratzen. Eta kroketa gehien jaten dituen irratsaioa ere izango garazi horrenik. Hauxe izan da munduko errekorren errepaso azkarra, espero dugu gustatu izana. Lotxagabeak esaten dute hemendik. Lotxagabeak egunon Iñigo Asensio. Baina tarte honi amaiera eman behar diogu eta tarte honi amaiera emateko azkeneko World Record Guinness bat otu zait eta dela aurkezleri gabe... Hori zaten pentsatzen nahi nintzen. Aurkezleri gabe irratsaio gehien egiten dituen irratsaioak garela. Iñigo Asensiok ies egiten digulako astean 8 aldiz. Aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun bekatoros bat?
Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista Beka Tolosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena Beka Tolosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, ose. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Beka Tolos kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abia pundua, erraitan umezala ni edo erlizio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten gien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusen nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat, eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea, eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana, eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten dutalarik behar duzu sofritu, eta behar ez duzu lana egiten, da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Aipatu dugu ostirala dela, mentalak etxera eramateko eguna dela, oso bidaiari esnatzen garela ostiraletan, baino badago beste gauza bat egiten duguna ostiralero. Bai. Dela asteburuko planen errepasoa. Hori da, arte eszenikoei dagokienean behintzat, errepasotxo bat egiten dugu beti, eta gaurko egunarekin hasiko gara. Gaur ostirala eta asteburu onsoan zehar ibiliko dira batetik bestera Zuhaitz Gurrutxaga eta Iker Galartza Almazenean lanarekin. Gaur, Zarauzko modelo aretoan izango dira 8etan, larun batean Astigarragan 8etan eta igandean berriz 3 Nafarroan beraz, baduzue hor lan hau ikusteko aukera zabala. Euskaldunen jatorria, historia eta irria lana eskainiko du Txikik, Marubi Jatabeko liburutegian atxaldeko 6etan eta okerrezpanago edonik entzun utortik Txikiren azken urtea izango dela horrelako lanekin. Bai? Beraz, berarekin, gozatzeko edo bera ikusteko gogoa duenak, aprobetxa ditzala Txiki da, bakarrizketak egiten aritzen da.
Bai. Eta azkeneko urtea du. Hori da nik entzun dudana, ez dakit gero akaso, bueno, ez dakit beste zerbait gertatuko den, baina behintzat hori aipatu du berak. Eta binakako bakarrizketa bat, kasu honetan Oiartzungo Abian kulturelkartean izango dena Atxaldeko 8 bertan izango dira Mirari Martiarena eta Idoia Torregarai beren bakarrizketa berriarekin. Eta dantza pixka bat ere badugu, Shine ikuskizuna, Lasala konpainiarena, Elorrioko Arriola antzokian izango da gaur 8etan, larunbatean Irungo Amaian 7etan eta igandean berriz Lezoko Gizalan 7:30, ez? Batzuetan badirudi emanaldeak egitea kosta egiten dela eta justu danak pilatu egiten direla askotan, hauxe da Shineen kasua asteburu honetan. Eta beste dantza ikuskizun bat Andoaingo Basteron 8:30 larunbatean egongo dena, Erreka ondoan 2 gezur, Nerea Gurrutxaga eta Oian Abesgarekin. Eta aspaldi aipatu gabeko emanaldia eta badirudi espreski june hemen egon eta justu bihar larunbata. Begiratzea jun naiz bakarkana berroaz egon. Bihar larunbata Toto eskeniko da Usurbilgo zutegiaretoan Atxaldeko 7etan eta igandean Bilamonan izango dira Asier Hernandez eta Miren Gojenola aktoreak. Bihar arte soilik gazten inguruko obra bat da, 4 protagonista ditu, zozketan bidaia baterako txartela jaso du horietako batek eta 4 lagun joango dira. Eta bertan sexualitatea ulertzeko eta harreman irekiei buruzko proposamena edo hausnarketa egingo da. Zigoitiako gune sozialean izango dira 7etan eta ziur hemendik aurrera asko hitz egingo dugula lan honi buruz eta saiatuko gara bere protagonistak ere hemen gurean izaten. Identitarteak lana Gilkitxaro konpainiaren 25. urteurrena ospatzeko Gasteizko Baratzaretoan eskeniko da arratsaldeko 8etan. Lagun beltza asko, Lasarteko Manuel Lekuona aretoan izango da 8etan bihar larunbata eta Eukaliptus hemen izan genuen Jon Ander zuzendari eta protagonistetako bat, Lesakako Arriondo aretoan izango dira arratsaldeko 6etan. Eta larunbatarekin amaitzeko dantza proposamen bat Donostian, bertako Gaztezena kulturaretoan 7:30, Lo que pasa mientras. Lana eskeniko dute Rocío Tejeda eta Olaia Baie Bizkaitarrak. Bertan erorketaren inguruan egin dute lan prozesu hau eta erortzen garen eta erori arteko tarte horretan gertatzen denaren inguruan lanketa bat egin dute. Eta iganderako aipatutako ez gain beste 2 proposamen. Olagarrua joan den astean Zumaian estreinatu zuten lan hau Maitane Perez Olatz Beobide eta Nerea Arriolarekin Munitibarren izango dira eta Badon opera postdramatikoa Oiartzungo Landetxo aretoan izango da arratsaldeko 7etan. Ez jausteko esan bakardadeari gaur ez etortzeko na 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 na. Badakizue, hauxe astebururako arte eszenikoen agenda, plan gehiago egongo dira, beraz buruan balin badaukazue baten bat, idatzi gure txatean, WhatsApp bidez, email bidez, edo etorri gure estudiora eta aurrez aurre kontatu eta hartuko dugu kafea. Metxak sortu zizkidanan, galtzen dituenan, na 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 na. Eta ipatu dugu Euskal Herrian munduko errekor bat eman beharko baligute, ziurrenik jende gehien biltzeko kantu baten bueltan, ilargia izango litzatekela egian abestirik aproposena dena kantuan jartzeko, beraz ilargia entzuten joango gara pixkanaka aurrera gure gonbidatuari Leister ongi otorria ematera. Gero minez eragin didazu negarra, nire suat itzali da. Ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Bigarrenak ez direla.
Aitor Etxebarria, Gernika, musikaria. Gurasoak musikariak izan ezarren, txikitatik izan du musika inguruan. Gurasoak oso musikazaleak baitziren. Horrela, Ibai anaia zaharragoak musikaren ateak ireki zizkiola esan du noizbait. Honek musika ikasketak egin zituen, eta Aitor oso autodidakta dela esan dezakegu. Pianoa, solfeoaren oinarria eta perkusioa ikasi zituen hasieran, eta 14 urterekin anaiaren lehen diskoaren grabaketan parte hartu zuen bateria jotzen. Zine eskolan egin zituen ikasketak eta bertan soinu bandak ere egin zituen. Argi ikusi zuen zinemarako soinu bandak egin nahi zituela eta hortxe hasi ziren bere hastapenak film laburretan. Musika egiteko hainbat programa erabiltzen hasi zen gaztetan. Nonberak egiten zituen perkusio, piano eta beste hainbat instrumentu eta pixkanaka horrela elektronikaren munduan barneratu zen. 2007an hasi zen DJ lanetan El Chef A izenarekin. 2011an Londreseko zigilu batekin LP bat atera zuen, eta bere lehen nazioarteko bidaiak hasi ziren, eta baita elektronika munduan finkatzen hasi ere. Bere albunetan elektronika egoteaz gain, piano klasikoa, gitarra, kordela eta horrelakoak sartzeak ezberdintasun puntua ematen zien bere lanei. Eta 2021an bere lehen disko atera zuen Aitor Etxebarria gisa. Ordurarteko lanak elektronika klasikoen sailka genitzake akaso. Hemendik aurrerako lanean berriz, Aitor klasikoago bat agertu da, elektronika kutsua duena. Txikitati buruan zuen pelikuletako soinu banda egiteko ametsa, Hanot Mintegiaren Markak lanak eskaini zion 2016an, Gernikako bombardaketaren ingurukoak. Ordutik, telesail, pelikula, dokumental eta arte eszenikoetako lanetan ere parte hartu du. Ondarraoak, Mentiras pasajeras, Intimidad, edota El cuerpo en llamas telesailen jatorrizko soinu banda berea da. Edota El radioaficionado, Iker Elorrietarena, edota Ondalea, Abismo marino Asier Altunaren pelikulena. Duela gutxi Kukai dantza taldeak estreinatu duen Txalaparta lanaren musika ere berea da. Eta gaurkoan, honen sorkuntzari buruz eta beste hainbat konturi buruz arituko gara berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Aitor Etxebarria. Kaixo. Egunon, Aitor. Lehenengo galdera nik egin behar dizut, eta honek ez du zerikusirik ez musikarekin, ez antzeslanekin, eta ez da zinema munduarekin ere, baina oso galdera garrantzitsua da. Eta galdera hori da, ea kafea gustoko duzun ala ez? Claro, bai. Baina lehen, igual 16 urtegaz ez, baina hasi note sartu kafe asko, naze bestela ataketa egoten naze nahiko piperminenaz, eta bat goizien bai, eta igual ardau edaten baten, eguerdi zen beste bat, baina enaz, nire amak, por ejemplo, hartzen deu, eta nire lagune pegernikekoak eta falduta gero kafe bat, eta nire merkauen laletxe. Bueno, bazoaz gure zerrendara, kafezaleen zerrendara, aian guri hori gertatuko zaigu. 16 urte betetzen ditugunean hasiko garela kafe hartzen. Bai, orain di falta zaigu. Orain di falta zaigu, bai. Lasai. Aitor, oraintxe aipatu duzu pipermina zarela, eta nik irakurri du txikitan ere bazinela, ez da, inkietua, edo, gustatzen zitzaizula batetik bestera, orain ere okerrezpanago gustatzen zaizu asko ikastea, gauza berrietara irikitzea. Nola gogoratzen duzu txikitan zure hastapena musikarekin edo saltxeatzen hastia pixka bat?
Bai, ez dakit, igual txikitzuten ez dakit, zena horretan, baina argazki izan ikustetan agatxik, baina tranquila benintzen, con papu ekaseta, baina ez, beti zenaz, como, sobre todo, guztetan jartzen da, ikestie, dan hori, ez dakizune, ero, igual, atrai dut etxunero, exzitetan txune, baina probat ez dauena oso eskure, erolako, beti horren hori riesgo puntu ero beti egondako nire ibilbidien apurbet foko moduen, ero, bere parte honak eta bere parte txarra dekoz, baina beti, igual esaten maztien, egingo zu hau, eta esaten dut, bestakit eitzen, baina betxu, eskusa bada ikesteko, ero irakurtzeko horreri buruz, ero investigetako, ero esateko betxu, zindoten. Adibidez, orain musikara dedikatu edo ikasi nahiko luken norbaiti zer esango zenioke, agian horixe jakin mina duen horri eutxi eta pixka bat bide horretatik joatea, edo ikertzen jutea, edo zea holku emango zenioke? Nik usot bidie luzie dala, nik usot dabela denpori danetarako. Nik gogoratzen dut Berlineko manager bat eukin eban, da sazten baten. Hau da, como justo topen eban, como nire hueko apur bat elektronika munduen, da sazten, oin, dekosuz 10 urte, como si hicieses arkitektura eta master. Como oin dekosuz 10 urte, hitzeko gauza bardinen inguruen, gauza ezberdinek, eta horri igual, ondo doietxu, 10 urte eta gero, eta hor eskolan da, azkenen pentsetan gu gauzak priziegaz datozela, eta nik uste dute musikatze zaren, danetan, ez da, disiplina guztietan, baina zaren ikesten igual zeuzer, denpori eman bitzazule zure burueri jakitzeko segurezun, igual azte zare ikesten, ez dakit, igual azte zare euskal dantzakaz eta koruegaz, eta maitzezu eitzen kriston marziana da bat elektronikegaz, ero ez, ero amaitzezu biorine joten, baina nik usten dut, nik, por ejemplo, berandu jakin eban seguren eban, ni, egon itzen ganera, batxiller teknologiko, que no me pegaba ni con cola, eta esaten nuen, jode, hau zer, lagune joate zen batxiller teknologiko, eta nire batxiller teknologiko. Da gaur egun esaten dut, jode, da justo, justo guztete jazten kontrarizoa. Eta nik ustote, ez da, larreza bez jakitxe. Eta gero, musike disiplina bada, zupe jakin guze, baina, dala como oso komplikaue eta zabala eta txikitzuten, diferentzi bada, hor txikitzuten espatxuen apurtxu bet momentu baten obligetan, eta zu espasaren izten obligazio hori aurrera eroaten, gero igual guzteko jatxu, eta igual agradeciduko zu gurasoa, gero lagune, gero nonok, eta venga, aguante hor, gero, baina ez da erreza, nik uste dut dala super gatza, nik, por ejemplo, itxin eban, baina, nik beti, ez dakit Benito, kero esaten mana besti baten gartxoten, ume bat, espazan hori umie zikin agartuko esan izango bera, bardin, ez da nik igual espan eban itxiko, buelteko, zin eskolara joan, perkusioa ikesten orkestarako, itxi, piano hasi, itxi, seguramente eban ingo oin nabien haitzen. Orden, nik uste dana da balidoa. Azkenan denak aberasten gaitu ez, nola baita eta bide horretan lagundu. Nik aipatu dut, zure elkarrezketaren batean entzunda edo, aspaldi edo beti izan zenuela, ez da, pelikulen soinu banda egiteko ilusio edo gogo hori, iritsi zinen, jarraitzen duzu horretan, ez dakit nola bizi izan dituzun horiek, eta gero jakin nahi nuke, ea berdina gertatu zaizun arte eszenikoekin. Noiz baitere buruan bazenuen, zuzeneko ikuskizun baterako ere hola dantza munduarekin edo relazionatua, egingo nuke zerbait gustora? Bai, klaru. Beti, zine beti guzti izanazte, eta etxien pelikulako lezino kitzen ban iraita, bideoan grabeta VHS-en eta bar, eta, beti, zine guzti jazten generalien. Orduen, alizen eban amaitzu edo zerretan, argazki zuzendari nozeke, musiki egaz ligeta gonazlez, amaitzuot intentetan kompositori izen zinekoa.
Eta arte eszenikoakaz, igual, nire familize beti joan da asko, dantza, ballet, opera, edo zer ikusten, artigaz ligeta, eta bai, igual sinigaz gehiago, ukiot konexio gehiago, baina bebai jartzezte como funtzioneti, azkenen musikitzezunien igual zuretzako, bada zugaz barne bakarrizketa bat, eta tu kontu ego, eta bar. Baina da como eitxie como multidisciplinarra dan obra baterako, ero eitxie, lan talde baten zure buru ikustie bebain ikustet importantia dela, zure nivela ikusteko, ero zure gaitasunek, azkenen bebai, jakinen, hor nivela topetie be, gure dut nidakitzena aporteu, baina igual zuzendari artistikoak ez du gure justo hori ninabena, ez da horren ordo, como tirabira bat, nun pilo badekola psikologian abe bai, eta filosofiana, zelan maneje horrek tentsinoak, eta nik uste dut kasi, nire kasun al menos, nire kasun eta musikan, kasi injerbardine dekola ondoitziek zen errespetu egazeitzie eta besteri errespetetan jakin eta denpori emon jentieri, zuri eta problemak ez jarri baze, problemak berrez datoz. Oie, bakarrik agertzen dira, ez da? Horren, karo, zuk hartzen bazuz den ja, ez da, como, venga. Bai. Zure hainbat lanetako musika entzuten dugu, ez da, atzean. Nik onartzen dut, uste dut ezagutu zintu dela Ondar Ahoaken telesaiaren musikarekin, eta gogoratzen dut gainera hemen garai hartan lanean genbiltzela, eta ez dakit maite duten bat, ez duten izan musika honek niri egia da, transmititu izan didala beti, ez, asko adierazteko zure modua dela, esango nuke, ez, beste batentzat gorputza izan daiteke bezala, testua, eta joan nahiko nuke pixka bat txalaparta lan honetara. Gustatuko litzadake hola momentutxo batren trailerra, hola motz-motza da, ez dakit Goiuri prestatzen duen bitartan, entzungo dugu, eta ikus dezakenak ere ikus dezake, eta gero kontatzea pixka bat nola izan den sorkuntza hau, desberdina da segurazki pelikula batentzat egitea edo ikuskizun honentzat, ez dakit dantzariek dagoeneko entsaioetarako behar zuten oinarri bat, edo pixka bat kontaiguzuzuk ere nolakoa izan den prozesu hori. Nahi baduzu erantzun eta gero jarriko dugu, bai, bilatzen dugu mitartan. Vale, bai, politxe intenso be bai, kukai importanti da be bai, eta Jon Maiak historia handizedeko, eta, beti, ez da, nire amak eta bai beti, kukai joan gara ikusten, eta da, como, ostras, a ver, ze, eta, bai, oso interesantie, gero, bai, egizedak urte nik esango noan, eurek egon diztakitzen bat, egon dizen, ni hile majo batzuk egonaz, ez dakitzu urte bete, behitzu, egon nintzen ni Mexikon joten, eta Jon Maia zineman berbat, hori zen zen, ez dakitzen, igual, ez dakitzen bat, bai, hiletxu batzuk egonaz, eta bai, dantzarizek bai bien, nik uste joan gara paraleloan moduen, orduen guai egon da. Ni joanaz como borradorak etxen pilo bat, niri holan etxot beti lan, intentetan dut joan aproximazioak etxen, kontenta doztien zen gauza guztizekaz, aproximación número 1, aproximación número 2, hasta aproximación número lo que sea, eta klikein arte ez da, joan bialtzen gauzak, eurek ensaioetan probetan gauzak, ez dugu eitzen como, venga, hau da koreografize, eta venga, oinen zun musiki, ez, egon da como elkarlan bat. Gero egize da hor egon dara beste musikan, esango genuen, beste persona importante bat emanaldi honetan, dala Aitor Beltran, eta berak, txalapartako lanak berak ustartu duzte dantzarizekaz, que la leche izan da, dantzarizekik ezia txalaparti joten, eta eske honek makina batzuk de la leche. Eta
Eta hori, orduen bebai ensaioetan egoten ginen derrepentin, konsiduten genuen batzutan, Jonek jatzizkun ensaio batzuk, Aitor Beltran, ni, Dantzarize, Jesus koreografoa eta Jon, como danok batera, eta derrepentin imagino, jode, txala parti erau sol baten, justo, oie, ze bastu goitzen, sol mayor baten, etxe horretan. Bai, hor ikusi dugu zatitxo bat eta entzun dugu. Nik egia da, oraindik ez dudala aukerarik izan ikusteko lana, martxoan naiz jutekoa, baina jarraitu, Aitor, nahi baduzu. Bai, ez, hori, ensaio eta askotan, elkarlan bat egon dela oso potenti, ez da, azkenien, urbiltasune bai eta ni justo hemen pileste, honek hiliek, altzan izen bezale guaten priete, baina hemen pileste, eta guai egon da alizeti urbildu ensaioatara askotan, eureine, eta euren egoitzara, kukaien egoitzara, eta hori, nire nik uste dut, azkenean nik uste prozesu kreatibo baten zeusetara agarre bizarela, ez da ezateko, nondik hasiko naz, ez dakit, orduen, foko bat jarri, jode, onagu hotel du, ez da, orduen, sobre todo da benen, entrega fetxa bat, alzada egon hor, 16 urte gauzak geitzen eta premisa barik, baina, da benen, como venga, estreno badau Teatro Larriagan, Vitor Eugenian, Madrilen, venga, entrego, inbida, eta bat, horren, nik ikusten eman, como txalaparti edala, oso instrumento vertikala, eta, ez da, como movimentak vertikala ditzela, eta, en vez de redundanti izen nire bai musikigaz, eta, como, intentet, como joan, totalmente kontrara, como musika super horizontala egin. Horren dau, como, badauz adagio batzuk, ero guk adagio ditzegon parte batzuk, dizela como kordel, ari batzuk, como una sección de cuerdas orkestakoa, baina, elektronikamente ustartute, nun sobreponi duten, doiz, como kapa keitzen, eta, momentu baten kasi, como, hartzen du, como rollo espiritual, ero elevado bat, eta gero bai not joku bat abotsakaz, nun txakun, txalapartien ritmo, ero elkarrizketa hori, bebai como abotsakazen je, eta, gero salvaje jartzen da, bebai, deremendien badau, como parte bat perkusioana super elektroniko hor gondan, tun. Eta hor, hor raro egon da, zeurek dabiz dantza hitzen, konpaz bategaz, baina ritmoa beste konpaz bategaz, bastante interesante dago. Eta guai dago, zeniri beti guztetea azte, ez dakit, funtxoneti, obviamente, es un show, es un espectáculo eta entretenimientoa da, baina ez dakit, kukai epedeko bere, kukai garaikiri da, eta horren, iztzie bastante arriesgetan. Atasun hori sentitu duzu, ezta, sortzerako garaian, imaginatzen dut. Aipatzen ari zinen oraintxe justu. Bai, libertadi ukut, baina, karo, hori betikoa da, ez da, como nik askotan ezatu dela, jente asko gauz hor, bakoitzan esparruen lanien, orden da, como kuadrillegaz baso izen asteburu pasat, ez da, batek ez du esango zerrein denpora guzti zen. Baina, bai badau, pertsona bat, nun direktore artistikoan, apur bat berak koherentzisimon bitxoan ari, ez da horren, hor zoiz, como gitxinaka intentetan, zure gauzak aportetan, pentsetan oberako izango dela. Obrien oberako, así que, bai, unik ustot oso ondo funtsione deu, estrenoak oso ondo joan dire, eta, bai, ez da izen nire prozesu errezenetako esango genuen, bebai dekon, ez da kipa, azken
txalaparta da, ja, berbiek ja piso asko deko, lau txalaparta dauz eszenatoki zen, ja dau zeuser oso musikala, Oso markatu, eure dantzari zeia badau sortu, orduen, bueno, bai, posinau, osea, posinau, bai. Erronka gainditua, ezta? Hola sentitzen duzu. Nik uste baiet. Baina, karo, ni beti zaitzat, a ber, niri espaiazten guzteko enetxun entregeko, hau, ez que, karo, atitze guztan da, jode, klaru, ez que nik enetxun entregeko, osea, ez parte egocentriko batetik, baizik, eta da, como, ni beti izaten dut, como, jode, osea, bai zinerako, entregetaten zeu zer, erakusteten enrollo, jode, honetan nabilanean, lehenengoa guzti bilakona ninaz. Osa, ez behazten guztetan niri ez du gure erakutsi. Obviamente, guzti behazten niri, eurek ezplik egoztizen gauza guztizek eta gero, nik uste, hau dala, ameti goio zurbiltzen, gauza finalera, pieza finalera. Orden, bueno, bai, niri posino. Hemen askotan, hemen arte eszenikoen tartea izaten dugu, eta askotan, hitzein izan dugu artista ezberdinekoin sorkuntzari buruz. Bakoitza bere arloan nola sortzen duen pertsonaia bat, gidoi bat, antzezlana bera, musika, eta zuk irakurri dizut, esan duzula noiz bai, sorkuntza terapia dela. Bai, klaru. Osa, ni usten dut hasi nintzela, igual ez dakit izan baten honen, baina beti nik uste hasi nintzela, osa, sortzen investigetan, ez dakit, rutinan, sozialiek marketa eskun rutinan, zeusar hartu, eta ez dakit, bueno, komodo nau, baina askotan komodo sentitzen nintzen, como ni bakarri gauzak ikesten, gauzak eitzen, investigetan, sortzen, da como oso placentero, da niretzako egoti hor, como, ezin dut, ostra, ezin dut, eta ez da, como, bai, como, orduen, bai, niretzako bai da la terapia bat, nik uste dut, deporti edan moduen, directamente, ez da, holan, como algo, da, como, bueno, zui ezen, azken urte zaren korrika eitzen, guztete jatxun deportera jolasten, da hor, como erdi sufrimentu batelako momenturen baten, da gero liberetasunien, dala oso placenteroa. Orden itxako da, eta ni egunero noie, da, como ejerzizioa itxe moduen. Egunero noie estudiora, espadeko tenezebez itxeko beti dau, baina, bueno, ez dakizu entrenetan, ikesten, gauzak komposatzen niretzako, entrenamiento baten moduen da, nik usten dut. Azkeneko galdera aukeratu behar duzu hiena. Justo aipatu behar nion oso interesgarria iruditzen zaidala esaten duen guzti hau jakimina eta ikasten jarraitzeko gogorrek nola transmititzen digun beste hoieren ikuste. Ze batzutan, hor gehatzen zara, rutinan, hemen ondo nago, baina ez gogoa duenak, entzuten dezunean, hori, eta ikasten eta ikertzen eta hortikan gero sortu ze ederra den hori entzutea. Hori aipatu nahi nun, eta gero esan du esan duzu Aitor batzuetan joaten zarela estudiora, gauza asko, igual ez daukazu momentu hortan iteko, baina uste dut azken aldian, topera zabiltzala, ez da, telesaiak, pelikulak, eskuartean oraintxe beste zerbait horrela komenta dezakezuna daukazu, edo zertan zabiltzala nian oraintxe, edo? Bai, bueno, justo oina maitzu dote zetez, Pedro Almodóvar ekoiztuneko Mentiras pasajeras eta Netflixeko El cuerpo en llamas, eta gauz justo hor momentuen, nun hau gidoiek irakurtzen, eta justo ez dinotezan ez estan, igual bihazte barru bai, baina ez da belez, justo gauz untxe, hori, proiektu batzuk irakurtzen. Kontratu, como ez da USB firmeta ondino klaru, baina bai, dator, funtzione behin da belez, eta nik uste zinen munduen ahosago dala asko, funtzionetan basun deitzetxue, eta olako gozak, eta bai, oso, uste not, oinarteko urteriko paroena datrostela hau, así que guai, oso posik. Erronkak bai, karo, proiektuek dire gero eta potenti hauek, eta gero eta ezagun hauek, zuzendari gero eta ezagun hauek, aktore eta aktrize gero eta ezagun hauek, horren dira, como, ostras, bueno, beste erronka bat, eta hor, bueno, entrenetan, no? Entrenetan. Ze ondo.
Gure esan behar diogu Aitor Etxeberriari eguerdiko 12ak gainean ditugu, eta, bueno, placer bat izan da, Aitor, zurekin kafe virtual hau hartzea. Urrengo batean ea lortzen dugun aurrez aurre hartzea beti xarma gehiago dugu. Baina placer bat izan da, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Bai. Zuberi eskerrik asko, Arretuko dugu zure musikarekin gozatzen eta transmititzen duzun hori guztia jasotzen bai. Eta eskerrik asko Oiana eta June, beste behin hemen egoteagatik bigarren kafean, gure 3 erreginen maila osatzeagatik gaurkoan. Entzuleari ere eskerrik asko txatean idatzi diguzuen guztiontzat, eta horixe, astelenean bueltan izango garela, 10ak eta 5ean, Naiz Irratian, egunero bezala, hementxe egongo gara zuen zai. Keep calm and bigarren kafea.